Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedenkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Santa Maria Joseparen ama, erregunez hartu gupekataren alde, orain da gure nintzako orduan hemen. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedenkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedenkatua... Aiustiko osteko eta berrizko batarritako aiona monen alde. Arteagako txope bentako Siriako Petronilata kanuton alde. Artaungo domekan eta bedaiako arropeko guztien alde. Matxin bentako berdalitzako kleto jasintata tantxikan alde. Berriatuko urkixerbeko kandi Marko eta Klaran alde. Oñatik kanparantzako Eugenika estota Paula Aramaioko buru basarriko nikan horreginiotan Astasin alde. Erandiako gurutze larreta talezamako matxako familien alde. Xiastian Eskolastika Alpontxo Simona eta Dolos Luztaideko kurutze eta xarta erantzungo aizelekuko guztin alde. Baliabiko trabaku goiko eta mungiako lobazarreko hildakuan alde. Xiastian Eskolastika Alpontxo Simona eta Dolos Felipe Sofi Xisto Donata Makari Justo Jainkua gizonintzanekua Xiastian Eskolastika Alpontxo Simona eta Dolos Amaiurko Alamont Joneko Biskik eta Añamona Geoneman alde. Eratuko indatxipia eta Mari Martineneko gaixuen alde. Karrantzako la Casa de la Pradera eta Manzanedakoen zorionagatik. Aiako Agerresora Undi eta Severina Portunata eta Engrasin alde. Altzagako Altzagarate Alkizako Lete eta Zumaiako Jesuskoakoei. Eta Larraulgo Añezabala Undikoei. Aintzazko misterioak, Pozezko misterioak, Infernuko oinaziak, Jainkuak gizon intzanekoa, Hilari Roke, Bixenta Sebas, Julene Pio, Jainkuak gizon intzanekoa, Xiastian Eskolastika Alpontxo